Epa gu Maialen Martinez, Jone Pagale, Maialen Garai eta Ibone Andres falta da. Gu hirurok eta bera laurok osatu dut taldia BH Klipeko lehiaketan parte hartzeko. Eta guk irabazi du batxillergoko lehen sarisa epaimaiak hautatuta. Gure lanan izenburua basan bideo ugari eta etorkizun bakarra, eta da nahi du argazkiak erabiliz bideo bat osatu, eta hartu du kontuen batxillergoen erabiltzen gazen lau modalitatien eta uniak erabili dugu horretarako. Gu gare Jonander, Andoni, Asier eta falta Maite eta... Gukin jau lan bat ditutzauna Loretxoa. Oinarritu ginen lore bat ze dauen hasi eta bizitzeko dauen elementuetan. Eta horrek eralitza modu metaforiko bat euskara eta ikastolan aplika ditugu. Eta hori azkenean emaitza bastante onortogako eta azkenean publikoa esarik erazio. Gu gare Larraiz, Leire, Maria eta Pablo. Irabazi du epaimaian debatzeko sarisa. Eta gure lana da harria ditzen da, eta lotu gauen euskara harriakin. Eta ikusten da bidixuen kultura ezberdinetako pertsonak eta ezin dabiela lortu harri mugitzia eta azkenien ikastola lortzen dauela. Eta hori, euskarak bizi zen dagoela etapa zail eta onak, eta hau lotu dugu on batekin.